11 izan dira jardun koordinadora osatzen dugunok, gure militantzia politikoagatik pairatu behar izan ditugun jazarpen formak. Horren adierazle da, jardun osatzen dugun antolakundetako militanteok, kolore ezberdinetako polizien partetik, etengabeko identifikazio arbitrarioak pairatu izana. Horietako asko, miaketekin izana. Militantzia politikoa pairatzeagatik atxilotua izana, edota terrorismoa goratzearen akusaziopean Audientzia Nazionalera, boskide deklaratzera deituak izateaz gain beste hainbeste ikerketapean egotea. Etengabeko poliziaren jarraipenak, heriotza mehatxuak edota kolaborazio eskaintzak besteak beste. Azken hauek bereziki larritzat hartzen ditugun eta azken hilabetetan alternatiba politikoaren parte garen zenbait militantek pairatu behar izan ditugun jazarpen motak dira. Izan ere, militante batzuok polizia etengabe gure etxe azpian, gure lantokietan, gure militantzia espazioetan, gure aisialdian, edo gure ikastetxean gure atzetik egotea jasan behar izaten dugu. Gu, etengabeko tentsiogora batean jartzeko eta kikiltzeko helburuarekin. Bestalde, badira heriotza mehatxuak pairatu dituzten militanteak. Poliziak bere impunitatea baliatuz, auto bat geratu, bertan zeuden pertsonak identifikatu, katxeatu, eta hauek heriotzez mehatxatu zituzten, gainean edota autoan zituzten objektuekin adibidez. Horretaz gain, azken urteotan, zenbait militanteok, Polizia Nazional Espainolaren partetik, kolaborazio eskaintza jasan ditugu. Horrela, gure bizitza pertsonal eta politikoaren inguruko informazioa zutela baliatuta, xantaia egiten saiatu dira, gure antolakundetako informazioa lortu nahiean. Azkenik, ezin dugu ahaztu gabe utzi, Hego Euskal Herrian jazarpen kasu guzti hauek, historiako gobernu progresistenaren izenean eraman direla aurrera, eta hauek, zein euren gobernua sostengatzen duten alderdiak, honen guztiaren erantzule direla.